Prentsaurre honen helburua da salatzea aurko eguerdian Barne Ministeritzak abiatu duen operazio hori. Zentzu horretan esan nahi duguna da gogor salatzen dugula operazio hori eta beste zer baino lehen elkartasuna agertzen diegula operazio horrek kaltetutako guztiei. Hau da Espainiar Estatuaren erantzuna etaren amaierari. Herri hau iraganera lotuta mantendu nahi dute. Euskal gizarteak aurrera egin nahi duenean. Gerra egiten jarraitzen dute, Euskal gizarteak bakea nahi duenean. Ez da ezer berria. Urteak dira salatzen ari garena Espainiar Estatuaren, Espainiar gobernuaren jarrera hau. Gauza jakina da, duela 10 urte, ezker abertzalea estrategia aldaketaren gaineko hausnarketa egiten hasi zenean, bakar batzuk atxilotu egin gintuzten zertarako eta estrategia aldaketa hori galarazteko. Etaren armagabetzea zangotrabatzen ere saiatu ziren, besteak beste horretan ziharduten militanteak atxilotuz. Etaren desegitea bera ere trabatzen saiatu dira. Orain arte publiko egin ezpada ere jakingarria delako. Suitzar gobernuari sekulako presioak egin zizkion Espainiar gobernuak, Ginebran egin zen ekitaldia bertan bera gera zedin. Eta orain hau, baino ez da hau bakarrik, ez da operazio hau bakarrik. Egun hauetan eta kontestu honetan bestelako nolabait gerra elementu batzuen berri izan dugulako. Hor daude Hernaniko pintadak, zalantzarik gabe gerra zikin ekintza bat direnak. Hor daude, egun hontan ere ematen ari diren toksikazio mediatikoak. Atzokoan medio batek esaten zuen ezker abertzalea prestatzen ariko litzatekela Nafarroan kale borroka ekintza berriak. Hor dago Altsasukoen epaiketa. Hor daude tuiteroen eta abeslarien espetxeratzeak. Eta honen guztiaren helburua bat eta bakarra da. Eta da, herri honetan, aspaldi honetan, indar bereziz abiatutako bide hori, bakearen eta askatasunaren aldeko bide hori, zangotrabatzea eta aldela lehertaraztea. Etak bere violentzia erretiratu du, definitiboki, eskenatoki politikotik, herri honetako ekuazio politikotik. Espainiar Estatuak ordea jarraitzen du violentzia erabiltzen bere egitasmo politikoa inposatzeko. Bai Euskal Herrian, baino baita ere Katalunian. Zergatik, hau ere askotan esan dugu, sinpleki, violentziarik gabe ez delako ezer. Beldur diolako eztabaida demokratikoari. Ez daukalako inolako eskaintza edo egitasmo politiko demokratikorik ez Euskal gizartearentzat, ez da ere Kataluniar gizartearentzat. Badakielako, azken batean, violentziarik gabe, bai Euskal Herriak, bai Kataluniak, luze gabe, estatu propio bat eratzearen aldeko apustua egingo dutela. Horren aurrean zer? Horren aurrean beste zer baino lehen zera esan nahi dugu. Ez ezker abertzalea eta ez Euskal Herria ez dutela ez milimetro bat ere mugituko bakearen eta askatasunaren aldeko apustutik. Operazio honen aurreko erantzun honena da, hain zuzen, ziklo politiko berrian, berrestea eta ziklo horri ahalik eta bultzada indartsuena ematea. Bide horretan, ezker abertzaleak urrats garrantzitsu bat egingo du datorren larun batean, Miribillako ekitaldian. Zentzu hortan dei egiten diogu. Ezkertiar eta independentista orori, larun bat honetan Miribillako ekitaldi horretara joan dadin. Zer adieraziko dugu bertan? Batetik, bizirik gaudela, bestetik, zutik gaudela, eta azkenik, pozik gaudela. Oztopoak oztopo eta sabotaiak sabotai ez daukagulako inolako zalantzarik herri honek lortuko dituela, bakea eta askatasuna.